Kaixo gaztezulo, ni Amaiar Etxaga naiz eta ontxe zuek bidaldutako galderak erantzungo ditut. Ez dakit, A ber, seguro Mingerseko edozein pertsonaiekin zeneri Rosa me encanta. Bueno, pixkat notatzea, ez da? Baina, gero bai nik uste, Lindsay Lohanek daukan como estiloa eta Freaky Fridayen me encanta, orduan nik uste horrekin aldatuko nebala ropa. Baina bestela, ez dakit. Como estilo 2000 eta me encanta, orduan Bratz eta bai, aldatuko nebala ropa edozein Bratzekin. A ber, ez dakit, ez galdera hau, ez dut esango izenik, baina edozein pertsona ez daukana tipo nire ideologia edo. Bat ez igual eskuin muturreko edozein eduki sortzaile edo famatu publiko itxendamena diskurtso batzuk pixka... Bueno, a ber, ez nahi asko sartu, baina, bueno, basikamente jendia desinformatzea bena eta olakoak. Nik uste horrek ez debela merezi daukaten fama. Alde batetan utziko nuke bipolarizazio hori utziko nuen alde batetik, eta nik esango nuke gure indar politikoa izan dela gure programa, gure ideiagatik. Bale, nik daukat uste dut bastante klaro, eta da nik ustea. A ber, azkenean nik uste dut, zuk usten bozu, ja erabakisa hartuta dagoela, zuk hartu dozu. Da zure erabakisa orduan ados zaude horrekin. Izate pasa beste pertsona, seguramente izango da sorpresa bat zuretzat eta gehienetan ez are ados. Orduan, bai, nik usten, zuk usten bozula, hobeto pasauko zula, edo, a ber, txarto pasatzea bai, baina behintzat zuk hartu dozu erabakisa. Ez. Ez? Ez nago maite minduta, ne? Ez daude maite minduta? Ez. Igual gaur maite minduko zara, ez? Agian. Akaso? Akaso? Meme bat. Ez dakit meme zela kontauko dabe, baina nik uste asko deskribitzen duztala katuen edo zer gauza, tipo gif, sticker, nik beti erabiltzen ditut katuen stickerrak. Eta hago gif bat, ez dakit meme zela kontauko dabe, baina dako katutxo txikitxo bat saltoka, eta te lo juro naizela ni, erabiltzen edo zer gauzetarako. Nik uste jumoritza miluzera eta proposoko neban jutia Euskal Eduki sortzaile daukagun taldia. Nik uste oso ondo pasoko ginu ala eta gainera ez dakit niri horrelako saioak eta asko gustatzen jat. Orain txetuzue aukera puntuak irabazteko, horretarako asmatu behar duzue gure paneleko hitz egokia. Bale, Daniel gutxi hau ezagutze dut, así que Daniel barkatu, baina hilin bihotzut, ze nagore eta ales gehiago ezagutze ditut, así que barkatu Daniel. Eskonduko nintzen ikusten nagorekin, ze oso nero matenga eta gainera bastante gauza dituguen komun. Orduan bai, nagorekin eskonduko nintzen, eta gero gauero bat alesekin, ze nik badak izan gauero bat alesekin eta simplemente brutala da. Hoy de goizeko bostetan kontatu nizun da ezin da hemen esan, joe.